Zein geltoki zarrean zainago, zure irrifarra oroitu nahian. Baina euriak bustita galduz doaz, ene taupada isiak. Gauean murgildu zen trenotxa, bakarrik utziz nire bihotza. Musu bero bat basaian talepotik, zapigoxo bat zintzilik. Iragana hil baino lehen, esaidazu arren, nora jo no maita zaitzaket. Iragana hil bada ere, esaidazu arren, esaidazu arren, nora jo no maita zaitzaket. Esan ohi da, musikak baduela bertute berezi bat. Denboraren gainetik igarotzeko almena hain zuzen. Eta gaurkoan, gure artean ditugun gonbidatuak horren froga garbiena dira, Urtz taldea. Gaur, ez gara soilik kontzertu baten aurkezpenera etorri. Historia baten kapitulu garrantzitsua ospatzera gatoz. Lonjako plaza hontan gaude, gure herriaren bihotzean, eta hemen sortu zen duela ia 40 urte, gaur arte iraunduen abentura hau. 1988an, Pasaitar gazte talde batek erabaki zuen musikaren bidez kontatzea hitzek bakarrik adierazi ezin zutena. Lehen disko hura, Ekaitzaren garrasia, abiapuntu itzela izan zen, eta ordutik taldeak gure kaleetan, gure herriko txoko guztietan eta gure bihotzetan arrasto sakona utzi du. Horregatik, urriaren 4an ospatuko den kontzertua ez da ohiko emanaldi bat izango. Memoria kolektiboan geratuko den ekitaldi errepika ezina izango da. Eta kontzertu hau ez da soilik Pasaiarentzat eta Pasaitarrentzat. ETBek grabatuko du eta Oholtzan saioaren bidez Euskal Herriko etxe guztietara iritsiko da. Pasaiako kulturerakileak ere Oholtzara igoko dira, Urtzekin batera. Juan Geneira musika eta dantza eskolako ikasle eta irakasleak, Pasaia musikaleko kideak eta Iker Murillo Estudio 24 eskolako dantzariak. Herriak taldeari egingo dion bezarkada kolektiboa izango da hain zuzen. Gehiago luzatu gabe, eskerrak eman nahi nizkizueke antolaketan aritu zareten guztioi. Gorka Miranda eta Josu Elberdin, koordinazio artistikoan, Beatriz Caballero eta Alasne Mendikute kultura sailaren lan nekaezinagatik, eta baita ETBko lantaldeari, gure kulturaren memoria zaintzeagatik. Eta bukatzeko, eskerrik asko, Urtz taldeari noski, gure herriaren eta gure bizitzen parte bihurtzeagatik. Pasaia harro dago zuekin eta urriaren 4an, arratsaldeko 7:00 hemen bertan erakutsiko dizuegu sentimentu hori bera. Alkateak ondo esan munduen moduan, egun berezia da gau eta hunkigarria, alde batetik aurkeztu nahi dizuegulako urriaren 4an eskainiko duen, Urtz taldeak eskainiko duen kontzertu berezia, baina bestetik bai Pasaiako udalak eta Pasaia Musikal Udal Fundazioak omenaldi xume, baina beroa eskaini gai diotelako Urtz taldeari. Urte luzez, Urtzen abestiak gure gaztaroan, ospakizunetan eta oroitzapen kolektiboan hiltzatutak geratu dira. Horregatik, herriak berak esan nahi dizue, Urtz, eskerrik asko.
Omenaldi hau, noski, ez da gaur ordezkaritza moduan etorri diran bikidentzat, Xabierrentzat eta Danirentzat bakarrik, elitzateke justoa izango. Urtz familia osoari zabaldu nahi diogu. Osatu duzuen guztiei. Bakoitzak bere ekarpena egin dio proiektuari, eta guzti horiei zor diot zuek hemen egotea gaur egun. Hasierako kideak, Asiera Lozena, Victor García Argüelles eta Josu Aristegi. Geroxeago batu zitzaizkizuen Ritxi Barrenetxea eta Javi Estella. Eta azken urteetan indar berria taldeari ekarri dioten kideak Jorge Sánchez, Ander Hurtado de Saratxo eta gaurkoan gurekin den Dani Vicente. Baitare ezin ahaztu eta Xabi Kala gogorarazi zigun, lehen urrats horietan lagun izan zuten Iñaki Lazkano eta Inigo Cousillas. Horiek ere aipatu behar dira, Urtz familiako kide bezala. Eta noski, guzti honetan, Urtz taldearen inguruan hitz egiten dugunean, ezinbesteko aipamena, alma mater eta bihotza, arima, Xabi Camarero, Urtzen arima urteetan zehar, eta bere presentzia etenik gabe mantendu da taldean, eta bere izan da nolabait ere aria mantendu duena urte guzti hauetan zehar. Zuen kantuak ez dira soilik abestiak, euskalduna askorentzat bizitzen soinu banda dira. Nor ez da unkitu, negua datorrenean, kaixo, bizitzarekin dantzan, xoxoak beleari purbeltz, edo ez gaitu inor geldituko entzutean. Bene-benetako ereserki bihurtu dira Euskal Herrian. Hauek guztiak gure oroitzapen kolektiboaren parte dira, eta belaunaldi berrientzat ere inspirazio iturri izaten jarraitzen dute. Kaixo guztioi, bihotz-bihotzez eskertzen dugu Pasaiako herriak eta udalak egin diguten errekonozimendu hau. Taldea herri honetan sortu zen, eta hore bat da herri honen aldetik omenaldi hau jasotzea. Pasaia lizeoan osatu zen taldea, eta bere ikasgeletako mailetan marraztu genuen orain arte egindako musika ibilbidearen lehen zirriborroa. Hala eta guztiz ere garai hartan ezin genuen imaginatu, ia 4 hamarkada geroago, gure abestiek tabernetan eta gure zaleen bihotzetan ere aterpe hartuko zutenik. Aitorpen hau, Urtz taldearen sorreratik bidelagun izan ditudan taldekide guzti eskeni nahi diet. Taldekide bakoitzak zegokion garai errepika ezin horretan ezinbesteko ekarpena egin baitzuen. Eta gero, gaztetxo nintzela Pasaia musika eskolan ikasi nuen, eta nire musika zaletasunaren sustraietako bat izan da, beti. Eta pozgarria da oso gaur egun eskola berean musika ikasten ari diren ikasleekin batera estenatokia partekatzea. Noski baietz. Bide batez, une hau aprobetxatu nahi nuke eskuartean dugun proiektu baten berri emateko. Izan ere, urte bukaeran musika lan akustiko bat kaleratuko dugu, eta Euskal Herriko antzokietan aurkeztuko da hurrengo urtetik aurrera, hau da 2026 urtetik aurrera. Disko hau hain zuzen ere, gure musika urte guzti hauetan bizirik mantendu duten lagun guztiei eskaini nahi diegu. Beraiei ere, gure jarraitzailei omenaldi moduko bat egin nahi diegu bihotz-bihotzez. Eta azkenik esan, kontzertu portuan izateak ilusio berezia egiten didala. Aitortu behar dut, aitona arrantzalea nuen, amona berriz saregilea, eta hortaz polita izango da. Haurtzaroan bizi izandako une horiek berriro ere sentitzea. Eta besterik gabe, kontzertuan elkartuko garen itxarupenez, eskerrik asko guztioi, mila esker. Neri dagokit pixka bat esplikatzea, Pasaia musikaletik eta Juan Geneira musika eskolatik zelako gauza prestatu dugun kontzertu berezi hontarako. Jakinda gainera Xabi kontatu dugu ikasleoia dela eta etxekoa izanik,
ni moldaketa batzuk egin ditut, eta bertan oroar 17 musikagile ekarriko ditugu musika eskolatik, batzuk maisuak, beste batzuk ikasleak, eta denetik izango dugu abesbatza txiki bat, instrumentuak pianoa bezala, eskusoinu bat, biolin bat, pixka bat denetik. Eta gainera, saiatu garen edo saiatu naizena elkarkidetza eder honetan, da beraien abesti izugarri polita diren horietan, ikutu txiki bat sartzen eta detailitxo zirenak nabarmentzen jakinda beraien kantuak izugarri ederrak zirela. Orduan bakarrik inpronta txiki bat saiatu nahi sartzen. Honekin batera esan ere, komentatu dugunez, bakarrik ez dela musika izango, baizik, eta Pasaian bertan dugun Iker Murillo Estudio 24, bertoko Vitali Safronkin prestatu dizkigu hainbat koreografia, eta 7 gazte izango ditugu, hainbat kantuetan ere beren parte hartze eta bere irudiekin alaitu eta jantziko dutenak guzti hau. Ordutegiagatik, ez dakit esan dugun, ez gogoratzen, baina etxaldeko 7:30 izango da Urriak 4, hemen alboan, guztiontzat, familia moduan, herri moduan, gazte munduan, bendik gombidatu nahi zaituztegu guztio etortzeko, zeren parada eta aukera izugarria da, benetako gure urtz maite hori, benetan, beraiekin izugarrizko momentu der bat pasatzeko. Maite dut itxas debekatuen xarma, sirenen kantu tristek ene bihotza zauritu barren. Maite dut portu zarren kresalu saia, ene itzuleraren zai, inoiz neskarik egon ezarren. Akordeoi melodiak taberna galdu batean orditurik xuxurlatuz eskerrik asko.